askotan pentsatzen dugu diskotxak direla gauza txar bat eta industriaren munduko mamu batzuk edo ez dakize, baina benetan gu oso gustora gaude, eskerrik asko, danagatik, familian sartu gara edo zuek gure familian sartu zarete, así que benetan eskerrik asko, eta honekin bagoaz, bakizue, diskoa zaigai dagoela, ez daukanak, kanala diskoa, kamiseta ere baten gura badago, ekarri duguz, así que, bueno, eskertzen dutzu etorri sana, benetan, guretzako pozgarria da, nahiz eta gauza arraro honetan akustikoan, jente dagoela ikustea, eta beste atarte, auditzen da airea. Soñean, dispiras jantzitan jendetzaren artean, zu agertu zara airea izan nahi dut, zure azperen bakoitzean nika ere izan nahi dut momentu batez denbora gelditu da gure begiradak gurutzatzea galdutanako iluntazunean galdutan zure begiradak azperen bakoitzean nika ere izan nahi dut zero zurekin esnatu eta belarrira esan nika ere izan nahi dut Eskerrik asko, beste